Bizkaiak daukan neurriagaitik ezin dau lehiatu. Eta ezin dau lehiatu ez da baliagai edo naturalak daukagusan baliagaiak direla eta edo low cost, territorio low cost edo lurralde low cost bezala. Ganera ez dugu nahi hori izatea. Baina Bizkaiak badauka aukera bat talentuan lehiatzeko. Daukagusan gaitasunak eta daukagusan pertsonengan lehiatzeko. Eta herri honetako baloreak, berezko nortasuna daukaguneran, horrekin lehiatu genke mundu mailan. Eta hori egin behar dugu. Eta horregaitik eskertzen dotuet esan bezala.